Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Ni ez nintzen Ameriketara sentimori gabe joan, eta ez nintzen handik etorri maitia 5 milioien jabe, baina txintxin, diruaren hotxa, aretxek bai ematen didala nagore bihotzean poza. Bai, Eta zuri? Neri, bueno, batzutan bai, beste batzutan nahi zen beste. Zein nahi duzu orain, tipo, diruak ez nau... Diruzikina. Hortaz goaz, aritzera goaz. Bai. Zehazki diruaren inguruko 3 kontzepturen jatorria edo ezagutuko dugu. Berez, diruaren jatorria ez dago garbi, noiz hasi zen, gehien bat zer da dirua, ez? Diruaren kontzeptua, berez badaude duela 2000 urte inguru, 12.000 urte inguruko arrastoak Mediterraneoan, erabiltzen zela adibidez Anatoliako obsidiana, trukerako, garai beretsuan ere, gari aleak, zerealak erabiltzen zituztela trukerako, ez? Baina, klaro, kontua da, aditu batzuek ez dutela hori diruzat jotzen, ze objektu horiek, elementu horiek beste erabilera bat bazuten, ez? Diruak ez bezala, ez? Diruak Beste erabilera bat. Bai, zerealak garbi dago, zertarako. Hori bai. Eta obsidiana ere garai hartan, ez, bazen neko Espatak eta egiteko. Espatak ez, baino lanabesak eta tresnak bai. Kontua da, hainbat hipotesi daudela, ez, diruaren sorrerari buruz, baina guk askoz beranduagora joko dugu. Ja, dirua asmatuta zegoenera bat, bai. Eta Erromara joko dugu. Zehazki Kristaurreko 300 54 urtera, ze urte horretan Juno Moneta, jainkosari eskinetako tenplua zabaldu zuten Kapitolioan. Kapitolioa, Washingtongoa bakigu zer da, baina... Bai, the real one. Bai, Erromako 7 muinoetako bada Kapitolioa. Muino kapitolinoa. Eta Juno, zeruko erregina eta argiaren jaikosa zen, ordunaldiaren, erditzearen eta ezkontzaren babeslea, besteak beste. Osea, Juno gure jainkosa da, hemen, ez? Argian. Argiaren jainkoa badakau ja. Bai. Jainkosa, garkatu. Bai, Juno. Vale. Bai, ezakit jainkosa zergatik dan jainkoaren, jaungoikoa baldin bada, andere goikoa izan beharko luke. Andere goikoa. Ez? Ja, ez da txarra, Bai. Goiko bizira, goian bizira. Hortik joan zaitu, ja. Bai. Kontua da, hori, Kapitolioko 3 osatzen zuen, Jupiter eta Minervarekin batera, Saturno eta Opsen alaba zen, Jupiterren arreba eta emaztea. Bai, Ja. Familia klasikoa. Bai. Monarkiaren bidea zabaltzen nahi izan. Bai. Marte, Vulkano eta Iritiaren ama izan zen, eta kaitzarekin jokatzea gustoko zuen, eta ez, uste duneko umore, ez, aldakorra zeukala, bai. Jokatzea. Bai, venga, eta serre zegoenean, esate zuten Olimposoa dardarka jartzen zuela. Baina, gauza honak ere egiten zituen, eta erromatarrei mesedere egiten zien, adibidez, moneta izenpean. Hau da, jainkoak izate zuten olako izen edo abizenak, ez? Beraien ezaugarrietako bat nabarmentzen zuena. Bai.
Eta kondairak dioenez, Kristo aurreko 380ean galiarrek Kapitolio eraso zuten, baina Junoren tenpluaren inguruan zebiltzan antzarrak, ez, Junoren hegaztiak ziren. Ja, hori hostia txarra dakate gainera horiek, Bai, eta hori duten bezala, zalaparta hasi zuten, Mira. orduan hiritarrako hartarazi zituzten, eta horri esker erromatarrek galiarrei aurre egin omen zieten. Baitu. Eta ordun eskerronez, Jainkosari moneta ez izena eman zioten. Zergatik, hainbat bertsio daude. Hitzaren jatorria latinezko monere omen da, eta ohartarazi esan nahi du. Eta horrela, Juno moneta izango litzateke Jainkosa ohartarazlea edo. Ja. Baina beste batzuen iritziz, hitzaren jatorria mons da, muinoa edo mendia. Eta, hori, esan dugun bezala, muino Kapitolinoan, ez, egin zuten tenploa, baina bersioaren arabera aurrez ere omen zegoen, hori, ez, zeruko erreginari, Junori, gure Jainkosari. Edo gian Juno edo Juno txapela erabiltzen zuelako. Ze ba? Juno boneta. Ah, bale. Baina katarroarekin, ez? Hori. Bai. Kontua da, Kristo aurreko 273. urtean, tenplua eraiki edo berreraiki, ez? Beste bersio horren arabera. Eta handikan hamarkada batzutara, tenpluaren aldamenean, eta tenpluaren babesean gainera, antzegoen eraikin batean txamponak ekoizten hasi ziren. Eta hurrengo 4 mendetan, Augusto Enperadorearen egitaldiri arte, Erromako zilarrezko txampon guztiak, lantegi hortan egiten ziren, eta horietako asko gainera, Juno monetaren irudia edo zeukaten grabatuta. Eta orduan, horren bestez, horrekin, denbora kontua besterik zen izan, moneta, ez, txamponari lotzea. Eta horregatik, frantsesezko mone, adibidez, horti dator, gaztelerazko moneda, eta italieraz edo euskeraz, moneta. Ez, esaten da, esan nahi berdina ez palima dauka ere, ez, hizkuntza guztietan. Eta gero, jakina, ingelesezko money. Money. Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go round. A mark, a yen, a buck, or a pound, a mark, a yen, a buck, or a pound is all that makes the world go around. That clinking, clanking sound can make the world go round. Money, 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 money. If you happen to be rich, you feel like a nice. Bitu, antzar batzuen zalapartagatik, 2000 urte ondoren, hortxe jarritzen dugu moneta gora, moneta bera, ez? Hori da, bai. Eta gainera, hor, Juno monetaren tenploaren inguruan egiten ziren txamponek, gainera zilarrezkoak izan da, seguraski, egingo zituzten txamponetako batzuk izango ziren denarioak. Ez? Hori ezaguna da. Bai, seguraski, antzinako Erromako monetarik edo txamponik ezagunena izan daiteke, ez? Sestertzioa ere, bai? Nik denak etortzez eski gladiadoreak eta alako filmen zeak. Bai. Hori da referentzia historiko bakarra. Esan dugun bezala, ez, zilarrezkoa zen, denarioa, Kristo aurreko 278tik Kristo ondorengo 360 urte bitartean fabrikatutakoa, 600 urteko bizitza izan zuen. Badira, Bai. Hasieran 10 aseko balioa zuen. Ordan ja, bai. Bai. Eta horregatik X, letra hau da 10 zenbaki erromatarretan, izaten zuen grabatuta txamponak, eta hortik datorkea izena ere. Denariusek 10 dituena esan nahi du. Bai. Lira. Bai. Eta gainera denario hitzetik dator, gaztelaniazko dinero, datoz, gaztelaniazko dinero eta euskerazko dirua. Diru, español zikina, para, pam, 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 indikaren autores ipiztindutakoa, para, pam, pam, diru, español zikina, para, pam, pam, bigaren konkista egiteko arrokerian, para, pam, pam, diru, español zikina, para, pam, aragirreari usaian dari hola. Denario erromatar zikina. Bai.
Bai, izena eman diguna. Bai. Baina izena ere, hasieran bai esan dugu, hasieran 10 aseko balioa zeukala, baina gero Kristo aurreko 217an, hau da, handikan hamarkada batzutara, 16 aseko balioa izatera pasatzen. Inflazioa. Bai. Baina seminetan gehien aldatu zena, ez izan korrespondentzia edo, baizik eta txamponaren pixua. Hasieran 4,54 gramoko pixua zeukan, eta gero 2017an, justo 10etik 16 aseko baliora pasazenean, Lex Flaminia izeneko lege baten bitartez, balioarekin batera ere, pixua 380 gramora jetxi zen. Gero, 74. urtean Neron enperadoreak barkatu. Ja presten den, zer horrek esateko, ez? Neron enperadoreak 3,40 gramora jetxi zuen, Marko Aureliok 2,36 gramora, Septimio Severok 1,70 gramora. Hortik aurrera ja, desagertarazi, ez? Bai, argaltzen joan zen, ez? Bai. Dieta zorrotza jarri zioten, eta jarretu zuen, oraindik ere, ez? Fintzen imaginatzen dut, euro, xentimo bateko txampon. Transparentia. Oida. Gero azkenean Karakalak, Antoniano txampona jarri zuen zirkulazioan, eta hori, esan bezala, denarioak jarritu zuen argaltzen eta debolatzen, eta ja Gordiano 3. agintaldian erabat desagertu zen. Orduan, Gordiano kargaldu zuen txampona. Oso polita. Gustatzen zaita maiera. Eta orain 3. elementua, esan dugu 3 izango dira, eta 3. elementua, denarioa oso txampon, oso moneta garrantzitsua izan da historian, baina gaur egun badago beste bat, ez? Badaude batzuk, baina batez ere bat diruaren simbolo bihurtu dena, ez? Bai, dolarra, izan daiteke. Hone dolar. Bai. Eta dolarraren jatorria, imaginatu ezakegu ez dakit, Kapitolioa, Washingtongo Kapitolioko pareko obeliskoaren, ez? Oinean topatuko degula, baina ez. Jatorria dauka Bohemian. Bai, dolarra jatorri Bohemioa dauka. Moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, nous ne mangions qu'un jour sur deux. Estatu Batuetako gauza gehiena bezala, Europan izango du jatorria. Bai. Europan, baina Mexikotik pasatla ikusiko bezala. Bai, Europan 16. mendean hasieran txampon asko, moneta asko erabiltzen ziren, baina horietako bat zen talerra, T-H-A-L-E-R izenekoa. Talerra. Bai. Taler izena berez, laburdura bat da, Joakim Taler toponimoaren laburdura. Ulertzen da, zergatik laburtu zuten. Bai, Joakim Taler da, Bohemia iparraldeko bailara bada, eta zilarretan aberatsa da, eta beste handik ateratzen zuten talerrak egiteko zilarra. 1525an, Carlos lehenengoa enperadoreak, Carlos lehenengoa Espainiakoak, eta Alemaniako... Eta Carlos Bosgarrena Alemaniakoak. Hori da, bai. Berak ere zekien, Ez, nazten zen. Agindu bat bidali zuen metropolitik Mexikora, esan dugu, Mexikotik ere pasatzela. Esanez, hango Mexikoko zilar mehatzeetan talerrak egiten hasi bertutela. Eta... Mexikoko Espainiarrek agindua bete eta talerrak egiten hasi ziren. Taler, TH soinu hori guk ere ez dugu ondo pronunziatu eta euskalo haiek eta derekin jarri zuten, hori da. Eta daler, hori da. Daler bihurtu zen. Eta txamponarentzat simbolo bat ere asmatu zuten. Kontinente zar eta berriko kostalde osatzen zuten irudiari, hau da, hartzen duzu ez, Amerika eta Europa, eta itxasoak egiten duen formari, ese formari, gehitu zizkioten Herkulesen bizutabeak.
Oinarrian daka imperialismoa. Bai, Zer berez, polita. neko ondo. Bai, oso, bai. Neko esne ondo. Claro, Koherentea. Bueno, ja pertinentea. kutsatuta jaio zen. Bai. Claro, gaixua. Bai. Ez da bere errua. Bai. Eta orduan azkenean, hori zesan du, bi marra vertikalez guztako esea. Ez? Jarri zuten txamponetan. Ara. Bai. Eta ez zuten pentsatu ere egingo, imaginatzen dut, mende batzu geroago, irudi hori, ez? Aberastasunaren ikur bihurtu zaigula. Bai. Bai. Hala, jaina. Iparraldeko kolonia inglesetan moneta berria etzen zabaldu, bakarrik, hori, Mexiko inguruan eta. Ez zuten zilar mehatzerik, Ipar Amerikako kolonietan, eta iristen ziren txampon guztiak birziklatzen zituzten beste, dolarrak barne, posinte zituzten azan, dalerrak barkatu, lehendik anentzian dolarrak. Bai. Eta horiek birziklatu egite zituzten eta ez zituzten erabiltzen. De hecho, trukerako tabakostoak, larrua, gatza, maskorrak eta lakoak erabiltzen zituzten, historia aurrean bezala. Diruaren, jatorrian bezala. Bai. Eta gero, inglesen kontrako irautza aste hartzela, hasi ziren diru papera erabiltzen. Baita ere. Kontua da, 1750an, Benjamin Franklinek Amerikako kolonietan moneta sortzeko eskaria egin zuela, Inglaterrako parlamentuan, ezko biribila eman zioten Inglaterran, eta imprenta bat erosi zuen, eta erabaki zuen berak imprimatzea dirua. Eta diru horri jarri zioten izena izan zen Continental. It's something daring, the Continental. Way of dancing that's really ultra new. It's very subtle, the Continental, because it does what you want it to do. It has a passion, the Continental, an invitation, moonlight, romance. Eta Amerikako estatu batua sortu aurretik ere, ja, handinaikeria ja, izenetan bertan ja islatzen zen. Kontinentala. Bai, lehentasunak. Herrialde bat sortu behar dezu, baina indizakizuna da imprenta bat sortu eta dirua fabrikatu. Mastodon, edo Titan. Zerako zezer. Titan, bai. Titana. Bai. Kontua da, Continentala Amerikako irautza finantzatzeko baliabidea izan zen, eta ezinbestekoa gainera. Baina independentzia lortu eta gero, tresna irautzailea izandakoa, irautzailea igual komotxo artean jarri beharko dugu. Bai. Arazo ekonomiko bihurtu zen, diru papera neurri gabe imprimitzen zenez, imprenta zeukan edo zinek egin zezakenez, Continentalaren balioa egunetik egunera depreziatzen, devaluatzen joan zen, eta konturatu ziren moneta berria behartutela. Continentalak ez zuela funtzionatuko, baina berria sortu ordez, ordurako kontinente zaharrean baztertuta zegoen daler mexikarra erabakizuten propiotzat hartzea. Zehazki 1782ko apirilaren 9ean. Propiotzat hartu, lapurtu edo izena sozializatu. Egia da, esan bezala, ez zala ja orduan erabiltzen. Bai. Esan zuten, bueno. Ez dut uste inorke, dalerrari egile eskubide jarriko zizkionik. Igual bohemian norbait esango, ez? Bueno, hauek ere Mexiko hori alden gehiena lapurtzeko joera dutenez, pentsate, hau ere agian. Baina, bueno, haizu. Ja, Mexikar jatorria nola baitere daukanez, agian berriro Mexikara itzuliko dute? Ja, orain migratzaile guztiak botan nahi dituztela, ez? Eta berriro Continentala edo Titan txampona berria asmatuko dute. Bai, Trumpen eskutik ez. Titana. Edo azpeitien esatuten bezala, ez? Makina. Kontua da. Zen guapo, tola. Dalerrari orduan dolar esan zioten. Azkenian fonetika ingelesera modatuta. Eta, horren bestez, Joakim Dalerra dolar bihurtu zen, zilarra paper bihurtu zen, Amerikako ingeles koloniak munduaz jabetu ziren, eta horrela jarraitzen dute, neurri handi batean, eta Herkulesen zutabeak zaharratutako esea, Atlantiko, Ozeano Atlantikoko perfil hori, bandera bihurtu da. Osea, koloniatik koloniara, eta hortik kolonialismoa edatzeko tresna nagusitako bat
bilakatu, oso borobila. Bai. Txampona Hori da. bezala. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.